Benetarrak, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Gortxategi zemuz? Oso ondo. Dana ondo? Oso ondo. Bueno, arremitz berria da, bakizu, aste azkenak txorienen, dira, jenteak agian gehien maite dituen egunetako, bakizu, errezeta tradizionalak, betikoa, jenteak oroitzapen sarrak ekartzen dizkigu. Bai. Eta ni gaurkoan saieski ekarri zut, eta saieskia normale Euskal Herrian, beti, txingarretan, ero labean erreta, baina saltzan ere zoragarri geratzen da, eta ni gaur saieskia saltzan ingo dizuet, gero lagungarri moduan puretxo bat ingo diot, gero barrengorri batzuk ere emango ditu, eta besterik ez. Betiko errezetak horrelakoak izaten dira. Simpleak normalean, lau osaiekin egindakoak, eta hau da nire lehena, eskaintza luzean. Motza berorrena zein da, Armitz? Nik ingo dut izokina. Eta era oso tradizionalean ere. Frantzian erabiltzen den teknika, edo frantziko teknika dana, papilloterara. Orduan, barazki batzuekin eta zitriko batzuekin egindako errezeta oso erresa, momentu batean egiteko eta bikaina geldituko dana. No, lagunok, zuek guk gauza bakarri falta du. Zuek hor izatea eta haitu zeleen errezeta horrela joango da. Saieskia gatzez eta piperbeltzez ondu eta zu bizian gorritu. Kasola berdinean, kipula, baratxuria eta porrua txikitu eta erregosten jarriko ditu. Saieskia barrura sartu berriro, tomate saltza gehitu, ardo txuriarekin busti eta erregosten utziko du pixka bat. Salda gehitu eta 50 minutuz egosten utzi. Bitartean patata batzuk egosi, hauek zuritu, gurinarekin da esnearekin jarriko ditugu eta pure bat ingo du. Barrengorriak baratxuri pixkatekin salteatu eta hauek ere saieskieri gehitu. Birrindu saieskiaren saltza, irekinaldi bat eman eta zerbitzatu patata purearekin lagunduta. Eta salpen hauen ondoren, lanean hastea falta zaigu, tomate saltza hor naukan iskutauta, eta esan dakoa, nik hemen horako kasuela zabal bat, jarriko du zu bizian, eta ingo duguna da, hoxe, gatzez da piperbeltzez ondu eta gorritu ingo ditu. Eta gero barazki moduan, zuek eskuan, etxea batzuk piperra botako diote, beste batzuk azenarioa. Nik kasu honetan, tipula eta porrua besterik ez dizki botako, eta baratxuria noski, ze baratxuria denekin joan behar du. Hauek egostera sartuko ditu baita ere. Eta lanian hasiko gara, besterik ez daukagu eta. Lana, eskerra lana daukagula. Hori, saieskietaz, gaur saieskiak kozinatuko ditugu, eta saieskietaz pixka bat hitz egingo dugu, ezta? Normalean, labean kozinatzen dira, erreta, amerikar saltxarekin ere, barbakoa erara, baina gaur gixo moduan jango ditugu, ezta? Kozinatuko ditugu, eta egia da oso xamurra gelditzen direla, eta teknika oso berezia, bitxia, eta ona dela. Jateko erarik hoberena, gaur egun asko jaten ditugu, normalean, bai sardeskarekin, bai labanarekin, baina eskuekin ere, batzutan, eskuekin jatia ere. Hombre, hau saltzan dagoen eskuekin ez duzu jango, baina parrillan egindako bat, labian erretakoan nik uste dut, ia derrigorra da. Eta saltxarekin ere, nahi asko gustatzen daiz, lehenen gandabizi jaten duzu eskuekin, eta gero, behatzak ondo amaituzu. Miaskatzea. Katuak iteitxu moduan hartuta, garpiketa on bat norberak ematia. Egia da igual lehenengo zita batean edo balin bat zaude, hori ez dakit nik horrela igual ez dut ikusten, baino bestela. Bigarrenerako, ja, konfiantza hori badago. Ja, puskar bat bota alda, hori ja bosgarrenean, ez? Hori aurrerago utziko dugu. Baina egia da, primitiboek ere, saieskiak jaten zituzten, duela, milioi bat urte osagai hau ere dastatzen zen, eta noski, garai harretan ez zegoen ez sardeskarik, ez labanik, eta dana eskoz jaten zituzten. Eta adituek esaten dute ez, hobeto sentitzen dela edo gehiago dastatzeko aukera hori dagoela, ezta? Orduan, eskuekin jaten duzunen, hobeto sentitzen duzu edo hobeto beste esperientzia moduko bat da. Nik uste dut, hor badao, guri eskolaneak utzi ziguten protokoloa eta ez da izan, eta gauza batzuk modu baten jan behar dira, nik gaur egun ez dut ulertzen oraindik, eta nire miresmen guztia, otarrainskak eta gambak labanakin zuritzen dituzten entzako, nire miresmen guztia, eta laguma daukat horrela jarraitzen duela egiten, nik ezin dut, baina oiaskoa
jatetxe batean eskuekin jatea edukazio onekoa da. Onekoa? Onekoa da. Oiazkoa jana alda eskuekin. Eta hori guri protokoloan erakutsi ziguten. Oiazkoa da gauza gutxietariko bat, nik hori sardeskarekin eta labanarekin jaten ditutenak. Baina bestela, hau da, saieski. Eta izterra bai, izterra... Ura, ni betu, Asteriz da Obeliz. Asterizen da Obelizeko irudi politena da, eta ni beti nahi izan dudana Obelizen bezala ikusi, eta basurde baten. Iztarra gehiagik iruditzen zait, baina horreko besoa hartu eta holan eskuekin jatea. Hori irudi hori, ni hiltzatuta daukat buruan, hori gozada. Sagardotegietan ere ez, txuleta jaten dugunean, zina satiriko berena. Azurra eta horrondo jatia. Noiz jungo da sagardotegi batera, ni zure onduan jarriko nahi, eta nik betio favorea ingo izu. Azuzuk bestera nahiago duzu, eta nahi utziko dialzu hori. Aizuzuk esan duzu, hemen geratu da, arbit, zuri hori gustatzen zaizula. Nik gustatzen zait, ondo jan eta gero, horrekin amaitzea. Horregin ondo amaitzea. Bale. Eskina guztiak eta bastar guztiak ondo aktzea. Eta arrainarekin ere, askotan hori gertatzen zait. Bueno, jendiak jaten duna da, arrainaia behin jan dauenean, burua eta karrillerak edo... Ez zaitu ditzen hori ere, batzutan hor plateran gelditzen dala eta hori dala, hortxe dago... Segun zeharrai, gaina erreboioa, rodabaioa, burua eta da zoragarri. Hor daude batzuk, zapoan eta, zapoan jentiakan burua, mosaiak eta geratzen dana ahoan inguruko aragipila bat, gelatina puntu batekin eta... Kolageno guzti horrekin. Eta bueno, orain nutrizioari buruz hitz egingo dugu, saieskia egia da, kalidade handiko proteinak dituela, baina aldi berean ere, gantza, kaloria ere badauka. Adibidez, 100 gramotan, 280 kaloria ditu gutxi gora bera, eta 21 gramo gantz. Eta gutxi gora bera beste 20 gramo proteina inguru. Horretaz gain ere, noski kolesterola, sodioa eta potasioa ere badu. Bueno, neurrian bezala xe. Neurrian jan beharreko zerbait. Hori, zuek oso gile zaten hau, zuen kafetegian da zenbat ikusiko dituzue hartu eta ni nahi dute kroazanak, ero hau, eta kafezenia sakarinak imezet. Bueno, vale. Dana neurrian. Egia da, azukrea ere beharrezkoa dela dieta batian. Bere neurrian, baino horrelaxe da, bai. Eta kontserbatzeko eran adibidez, noizki oberena freskuan eta momentuan jatea, baino urrengo egunerako edo utzi nahi balma duzu, ozgailuan ondo estalita gorde, eta bestela ez bali baduzu aste bertan jan behar, noski izozgailuan ere oso ondo kontserbatzen da. Jendeak ez dauka dituraik, eta hori askotan erosten du, eta hori gertatzen da gaur egun, ageian gehiegi erosten du, eta erokusten baduzue. Ez duzuela erabiliko, izozgailuan sartu. Ez da, batzu esan, baina etxeko izozgailua, gaur egungo etxeko izozgailuak badaukate indarra, eta izozten dute neiko azkar, zintezgarria azkar izoztea, izoztu zazue, eta maiozue, eta jakusten baduzue da hoela pixkatola, ez duzuela jango, kozinatu, prestatu errezeta hau, eta gero izoztu, behin, egin daukasunen, izoztu gero. Nik garrantzitsua, izozgailun sartzen dugunen, sartzen da momentuan, gero, deskongelatzen dugunen, izozgailutik ateratzen dugunen, kalidade hoixe izango du gutxi gora bera, hau esan nahi dut. Ja, behin ikusten balma ez due, aragia txartzen ari dela, orduan ozgailuan sartzen balma ez due, gero, ozgailutik ateratakoen kalidade horrekin edongo da. Horrekin arrainarekin eta horrela asko gertatzen da, behin arrantzatuta freskoan dagoenan, ozgailuan sartzen danean, gero arrain hori oso freskoa dago, kalidade handiko arraina da. Eta aragiarekin berdin. Momentuan eta fresko izotzen balma dugu, gero kalidade hoberekin aurkituko gara. Horre gaur egun badaude, itxasontzi handi hauek, itxasoan bertan izozten dutela. Dena bertan izan dute, prozesu. Eta hori otarrizkekin eta zuk biharre inbarrezu gambakin iro zerbait ez? Hori hemen itzein izan du. Askotan kajan, gamban, irotarrizken gamban jartzen du, daudela itxasontziaren izena esaten du, eta nun
izostu dira. Horre dira, orduan da, jaso eta segituan izostu dira, eta, bueno, goi-mailako kalidadeko produktua da. Eta igual jendea pintzatzen du, oizgailuan egoteagatikan kalidadea jetxe egiten dela, baina ez du zertan, kontserbazio modua da, baina ez du kalidadea jetxe behar. Hor egia da, izozten danean gero hor juten dien uretan eta, bueno, pixkat bere sustantzi pixkat galduko dugula, baina, normalian ez dago arazo. Bueno, hemen bitxandatan gorrituko du, ze batian egin nuen egin, baina ez zaikabitzen. Hor, patatak egosten dauzkat, patata pure bat ingo dut, txikia direnez hauek 20-25 minutuz izango ditugu. Eta hauek gorritu ondoren, gero hemen, sartu gilot kipula, porrua, eta baratxuria txiki-txiki. Bueno, txiki-txiki inda, ez gara erotu behar, ze gero saltza birrindu ingo dut. Orduan, berdin zai, beti esaten dizudana, zerbait birrindu behar badugu, ez dugu zetan ibili behar erotzen txiki-txiki mosten. Nahi badugu, txiki-txiki mostu, zaskarra egingo zaizue. Baina, gero, birrindu behar baduzue, xarra eta mostuta ere, moldatzen da, Ikusten dut hemen daukagula saieskia, talde osoarentzat, noski. Hauek bagizu. Jungo zara ezautzen hauei, jungo zara ezautzen. Eta gozetuta, baina jatu nona, ezin gake jatu gure lantaldeak. Badakizu zeri gogoratzen diten nik ikusten detenen saieski bat? Musika tresna bat. Zelan da, xiloforoan itxura ez diezu hartzen, hori klin hori jotzen da. Xilofonoari ere, baina badakizu zeri batez ere? Zein? Txalapartari. Bueno. Erosiko zen idake hori? Baita, txalaparta, bale. Bueno, txalaparta, badakizue, gaur egun ja musika bezala onartuta dago, baino garai batian erabiltzen zen neurria hori da, komunikatzeko, neurriak emateko, eta badago datu oso politu bat, asko gustatu zaidana, dala, arrantzaleak, kostaldeko herrian eta horrela, patroiak arrantzalei deitzeko, normalian, arrantzaleak ere baserritan eta horrela aurkitzen ziren, eta txalaparta jotzen zuten baserriko arrantzalei deitzeko, beregana etortzeko. Eta noski, baserri asko zeudenez, jakiteko zeni ari ziren deitzen, erritmo ezberdin bat eukaten. Beira. Baserri bakoitzak zaukan, erritmo bat. Eta txalapartan bidez deitzen zieten. Beitxo. Hori ni datu hori nekien, Guk hemen kanpaikeraekin da izan genuen, hemen kanpaikaren inguruan da egin saio bat, eta lehen herri bakoitzean, kanpaikadak ezien gaur bezala, gaur egun, ordua, zuretzako zer da, ze ordu dan, jakiteko. Bueno, gare batean, ia norbait hil zala, zute bat egon zala, ze apaisek emango zuen mesa egun hortan ze apaisek, eta terrenoa saltzen zituztenean. Eta hori garantzitsua zan? Batzuk apaiz baten saleagoak, baten egin kristo txapa izango zan. Eta esango zuen, hau dator, kristo txapa. Azte egun honetan salte egin dut, gaur jai. Ero, jungunez beste dezakit. Eta bestia bazan igual biziagoa eta aregana juten ziren. Terrenoak saltzeko garaian, kanpaikada behitu ze garrantzitsua ziren, terrenoa saltzen zutenean, garrantzitsua zen, terreno horretatik Elizako kanpaikadak entzuten ziren, ero ez. Entzuten bat ziren, garestiago gehiago ordaintzen zen. Eta holako, anekdota txikiak eta txorienen ezagutu ditugu, eta horre ongo dira, non-bait, historio politxoiek. Bota, ez nik hau gorritu dut, eta kipula hemen erregosten jarriko dut, porruarekin da bartxuriakin batera. Ikusi dugu beraz, soinuek gure garunean duten energia ere, sekulakoa dela, ezta? Eta badakizue gainera, garunearen nazioarteko astean gaudela, gaur. Beraz, ona bururatu zait eta gogoratu naiz, ikerketa psikologiko batetaz, igual ezagutzen duzu Palboen txakurrarekin egin zuen ikerketa hura? Entzun da, daukat, holan, baina, kontatu. Eta, Palboen ikerkuntza hau da, garai batian, hau da fisiologo errusiar bat izan zen. Eta oso garrantzitsua izan zen, psikologia munduan, ze bera ari zen ikertzen digestioa. Beraz, digestioa ikertzeko, berak egintzuna zen behin, zakur bati janaria gerturatu zion, eta berak ikusi zuen nola zakur horrek listua askatzen zuen.
janaria gerturatzerako garaian. Orduan berak ikusi zuen eta naberi zuen akzio-erreakzio moduko bat dagoela, ezta? Txakurrak janaria ikusten zuenean, berak listua askatzen zuen. Orduan, ikusi zuenean, txakurrak bai janariarekin erlazioa zuenean, listua askatzen zuenean, esan zuen, bida, bai ikusten zuenean eta bai entzuten zuenean, beraz, berak kanpaia jotzen zuenean, txakur horrek listua askatzen zuen. Orduan, erlazionatu zuen horrela eta ikerkuntza honen bitartez, gaur egun psikologian eta horrela erabiltzen den teknika asko etorri ziren honi esker. Ja. Baina hori txakur batekin egin behar zuen, zenik egia da, segun zer ikusten dudan, ni ahoa azte egiten zait hori. Ni, behitu gaur, hemen dauzkaun usaia, nik oin bertan, nik listupila daukat ahoa. Eta niri hori txakur bat Baina hori ikertu egin behar zan. Oain jakinda oso errisa da, baina bere garaian, horrek aurrerakuntza asko izan zituen psikologia munduan. Bueno, guk hemen kanpaitxua jogabe ere, batzu dagoeneko, saieski ikusi eta, daude listua dariotela horre, adurra dariotela. Eta hori, baina, segun ze jaki batzuekin gertatzen da. Igual, gehiago gertatzen da, beste batzuekin baino. Bai, beste batzuekin baino, hortan nahiko selektiboak bihurtu dira gure lantaldekoak ere. Baina, egi esan, lehen esan dako, jente maitakorra eta jatun honak. Bai, bi porrora behar dituen, baina neurri honekin nahikoa daukat. Batekin, baratxuriak ere, barrura. Hau erregosten. Ikusi dugu garuna eta pertsonak engainatzeko balio duela janariak, ezta? Bai. Konbentzitzen gaitu. Konbentzitzeko, ezta? Orduan, badago beste teknika bat izena duena zapore hortzadarren trikimailua, eta honek esaten duen, umeekin eta jolasteko, gertatzen dena da, umei batzuetan janaria ez zaile gustatzen, horrazten dira negarrez, eta hau da teknika bat, beraiei eta umei laguntzeko janaria jaten. Eta honek esaten du, beraiekin egin behar duzuna da, jolas moduko bat. Orduan, aukeratu behar dituzu, 3 kolore, eta esan zure semea alabari, urrengo astean, aurkitu behar dituzu, kolore honekin 3 elikagai ezberdin. Eta elikagai hauek ondoren, berak nahi balin badu, dastatu dezake. Honek egiten duna da, ume horrek ez diola atzeaka botatzen, baizik eta jolas horretan sartzen da, eta, pixkanaka, berak ikusten duen, sartuta dagoela prozesu honetan, ez du atzeraka egiten, baizik eta, behintzat, ari zaio pertsona hori edo ume horri laguntzen, irakasten, elikagai hauek, nahi balen badute dastatzen eta laguntzen, hobeto jaten. Hor, nik ikusiko suposatzen du gure etxean gertatzen zena, kolore berdia. Segun galtzeko jola zein dauko etxean. Kolore berdearekin hartzen dituzten, piper berdea oso ondo, 3 aukera behar zituzten, gero, letxuga eta brokolia. Eta zuk esan dako, hasiera, ero lehenengo astean saiatzen zina jutera gustatzen zaize. Zagarra, letxuga eta berdia... Piper berdea balio di. Baina urrengo baten berdea berrirateatzen da eta ezin dira errepikatu horrekoak. Orduan alako baten iritsiko zara, agian gutxia gustatzen zaizkien elikadura elikagai batzuetara. Eta hor zuk esan duzuna, beraie parte hartzen duten jolasa da eta eta dastatzen dute. Eta nik hor, benetan guraso guztia izaten dira. Nik nire seme alabekin juten ez erosketak egiten. Eta gaina lehenko eta bain erakutsi. Bilatu kipula, nik ume askorekin gaur egun ez dakite kipula bat zer dan. Ez dakite zer dan alberginia bat. Ez dakite zeintzu dien barren gorriak. Orduan, bilatu, izena ikasi. Beraie parte hartzen dute, gero sukaldean sartu, eta aldala beraiekin kozinatu. Eta horrekin, gero jateko garaian gauzak asko errazten dira, esperientzia bat izateiz. Zemuz? Zemealarekin, danan... Bai, beti daude gauza batzu burruka pixkat egin behar duzula. Batez barazkiekin gertatzen da, arrainarekin edo nola? Gure txian barazkiekin eta nagusia fruta ez da salia, hor nire aldeatzea da, Baina, jaten dute, badakite jani behar dutela, ez daukate holan kasketarik eta esaten dena, holako burrukarik eta ez daukagu. Zorionez alde hortatik ezin gara kexatik, denetiri jaten dute, eta osasuntxu duaz.
Eta litxarkeriak ere jaten, gure etxean ere, naiz eta gu gomendatzen dugu, noizean behin ere olako ultraprozesaturen bat ero beste jaten dute, nik onartzen dut, olako gaieta beraik aukeratzen dituzte, eta batzutan hartzen dituzte, baina saiatzen gara alden gutxien. Barazkiak, gero, pixka terrego zitu 5 minutu, saieskia barrura, tomate saltza, eta, hau, bi buelta eman ondoren, ardo txuriarekin busti, irekin aldi on bat emango diogu, eta saldarekin estali ondoren, 50 minutuan ero, gutxi gora bera, egin da dongo dira. Eta bien bitartean, ben joango naiz, gure barren gorriako txampiñoiak, mosten eta saltean. Eta janaria, jolas, bisual honetaz hitz egiten ari garela, gogoratu naiz, Gamarrako ostalaritzako eskola joan itzanen, beraiek dakate 3 dimentsiotako makina bat, eta beraiek egiten dutena da molde bat, ezta? Orduan, adibide bat, oilasko iztar baten moldea egiten dute, eta bertan, betetzen dute adibidez, pure ezberdin batekin, ezta? Orduan, hau erabiltzen zuten pertsona oso helduentzako, beraiek pentsatzeko oilasko iztar bat jaten ari direla, baino berez beste elikagai bat da. Orduan, gaur egun... 3Dko lako impresora bat zeko bat? Hori da, impresora horrekin egiten duten molde bat, eta gero daukate beste impresora bat egiten dutena da irudi bat atera. Orduan, oilasko iztarraren irudia ateratzen dute, beraz, moldetikan ateratzen den elikagai horri jartzen diote gainean oilasko iztarraren irudia, eta zuk ikusten duzu plater gainean, eta ematen du benetan oilasko iztarra dela, beraz. Joko horretan, beraiei adibidez, nola igual hortzak edo ez dituzten, noski, pentsatzen dute zerbait jaten ari direla, berez ez baina. Eta zaporea beste produktu horrena daukate, ero zerena daukate? Bueno, aber zer botatzen diozun molde horretan, baina zaporea, bueno, ez da berdina tekstura noski. Batzezen tekstura ez da berdina, baina, bueno, azkenean garunak hor lanean balin badabil eta ikusten balin badu beste gauza bat dela, behintzat laguntzen dio, egun horretan, ezagit, barazki, bazkari, pixkat, berezi bat izateko, ezta? Ze beti pureak eta horrela jaten balin badaude, azkenean nazkatu egiten dira, normala dan bezala, eta honekin behintzat, laguntzen diozu, beste era batea. Trampantojo bat jartzen dira. Trampantojo bat, edo trampatxo moduko bat, bai esan duzu. Baina zu, burua ze garrantzitsua dan, eta ez dakit, bueno, nahiz eta jakin beste gauza jaten ari zarela, gaur egun badaude, ez? Eta nik hori pixkat ez dut ulertzen, jende veganoa dana, eta ematen dizkiete, ganpak alajillo ero zaporeko, ez da, gauza bat, zapore hori daukana, baina ez da hoela ganbakin egin da, ez da hola inungo animali jatorriko ezerekin egin da, eta niz dago, baina zertako, bueno, beste gauza, zer daukazu, hori horren beharra daukazu buruan? Pentsatzen dut, igual gustatzen zaielako, eta zaporea oso lortuta balen badago, zapore batzu daude, guk hemen, etorri ziren behin, arategi vegano, Donostin omen da. Arategi vegano. Ez da jarraitzen duten, Eta hau ez euskaten gauza pila bat olan, zirela trampantojoak, ez dakit zeren itxura, baina oilasko paparra barbakoa erara. Eta zan, holako, ore bat, egin da, ez dakit, barazki jatorriko osagaiekin, eta zeukan, oilaskoa, barbakoa eraren zaporea. Eta horrelako gauza saltzen zituzten. Eta zapore aldetik, nahiko lortuta, testura aldatzen zen. Normalean, soia proteinarekin eta horrela egiten diren aragiak, ezta? Eta, bueno, nahiko lortua, baina, bueno, eta, a ber, montatu zuten, ireki zuten, ez dakit jarraitzen duen, baina zerbait atik izango, ez, irikitze balen badute eta hori, merkatua badago, jendea geroz eta garrantzi handia ematen dio, ezta, animaliaren sufrimenduari, normala den bezala, eta egia da, geroz eta gehiago aurkitzen da, Guk adibidez ezkontzetan eta horrela, pastelak egiten ditugunean, beti eta ezkontza guztietan badago norbait, batez veganoa, eta bueno, noski alergia dauzkatenak, baina veganoak ere, eta giroz eta gehiago.
Orduan beti izan behar dugu, gure eskaintza hori, bai. Osa, arrautzarik ez daukana, gurinek ez daukana. Hori da. Eta hori da ere, Eta, bueno, fruitu ezberdinekin egindako postre bat daukagu. Bitu. Oso ondo, bueno, ikusi duzue, irekin du ardo txuriak, salda bota diogu, tapa jarriko diogu oin, eta honek 55 minutuz, 50ekin ikusiko duzen moduz da hon. Hemen utziko irakiten, eta gero, bueno, zuba libratzen danean, ingo ditu dana, hauek esan dagoa, baratxuri pixkatekin salteatu ingo ditut. Zu bizi-bizian, 2 buelta olio pixkatekin da baratxuriarekin emango izkiot, eta gero ona barrura joango dira. Eta patatak egosita euskadunean, bueno, gurinarekin da esnearekin olako patata pure krematxu eta gozo bat egingo dugu. Eta pixkanaka, aurrantza doa gure lehen errezeta, zuek segi hor, bere ala gatozta. Gaixo, launok, hemen gaude bueltan, bueno, saieskia egin da, Izan dugu, esan dagoa, 50 bat minutu, gero atara du, birrindu du saltza, eta gero salteatutako gure txampiñoiak barruan daude, hemen ikuste dituzue. Hauek, ja, gatz puntuan eta listo dago. Eta, bueno, patatak egosita dauzkagun hontan, betiko era tradizionalen, esate dute oin, nolakoa diren sukaldariak, Diren, ezta? Sukaldari handi batekin lan iten nuen, da bere jatetxean guk patata pure hau egiten duen, turmisakin beti. Eta oin bere liburuetan jartzen du egiteko honekin, ze bestela elastiko egia geratzen omen dela patata purea. Nik etxean turmisakin egiten dut. Azkarrago, ez da? Azkarrago, bikain birrintzen du, gurina eta bikain egiten da, bueno, gu gaur errezeta tradizionalen egunean, gero gurina... Era tradizionalean. Gurina eta bertan botako ditu, ondo nazi, gatza eta piper beltza, eta honekin batean zerbitzan. Sondo. Zigor, galderatxo bat daukatzuk, erosketak egiten dituzuenean, bai? Zure orgatxoak nola eramaten duzu? Zer badakizu teoria bat badagoela esaten duena eramateko era horretan zure izaera nolakoa den esaten duen. Bai? Teoria bat dago. Hortik ni nolako pertsona naizen atara dute gutxiko erabe. Hau birala egin den teoria bada, noski ez dena, benet esan nahi dut, ez dauka... Zentzu zientifikorik olan ez da, ez? Zientifikorik ez dauke. Beraz, baina, bueno, aber zuri balioko ikutzen. A ber, ze multxota sartzen ez. Nola eramaten duzu? Eramaten duzu, azkar eramaten duzu, kontuz eramaten duzu, motel joaten zara... Hombre, ni egin esan, beti... Egun aprotxatzea gustatzen zait, eta erosketak egite ditut, eta juten naizenean horra, gainera, ja, bueno, kontrolatzen du gutxi gara, ze pasillotan zer da hon, eta pipa, eta azkar juten naiz, eta, bai, nahiko bixi iten ditut esan dezaket. Orduan esaten da, zarela pertsona kementxu, ausart, eta nortasun indartxu handikoan. Hostia, hasi naiz, ez? Pixkat ez da holan, altu hau ez nauzu ikusten pixka. Bia, ni normalian alderantziz. Osa, lasa eguten za? Ni lasa eguten ez gauzak pilo bat behiatzen ditut, gero... Bai, ni behitzeko apan naiz, dana, Behiatzeko bai. Preizioa, osagaiak, zer daken, zer ez, eta erosketak egiten ditutena, ni denbora pilo bat eramaten dut. Denbora juten da egia. Bai, eza? Pilo. Bai. Lehengon berandu junitzan supermerkatua, eta etxean denbora eman, dana erosteko, itxintziaten. Gaueko behatzitan eta nila letxe. Urrengo egunean berrizte. Ze hor du dia juteko erosketak egiten. Izu lana eta... Ni bakiz, ez dait, biharko egunean ero gertatuko zaizun, baina ni bai gertatu zait, umea izan dugunok, eta karrutxoakin ibili gaenak, gero hartu, eta hilaran, supermerkatuan, karroarekin, hola. Mugitzen! Zera, oitxura hori hartu ite duzu, eta gero, ostra, kontu batzen zara, eta gero... lo hartzeko edo... Ez dakit, eta gero hori ikusi izan diot jendeari egiten da esaten dut. Horrekume daukate. Horrekume txiki bat daukate, eta, nolakoa da, zuetako batek baino gehiago seguru egin duela, eta bestela, hola, kolan da dagoen jendeari ikusi, hau egiten baldin badaude,
Nik ez dut inoiz ikusi horrelako hori. Hoi kontuatuko zara. Hoi jagian kontuatuko zara. Begiratu, zu begiratu. Fijauko nahi zai. Bueno, hemen, nazten jungo gara, gurina barra, goxo nahi dugu. Hemen gurina beharren oliba bota aldiogu. Espezie batekin jolastu aldugu. Kurri pixka bota ezkero, era bat aldatzen da. Olibarekin bakarrik zoragarri geratzen da. Sardezkarekin pixka puskatuta da neikua. Esne gainarekin. Hemen... Igual gazta pixka bat ere ondo. Gazta ere oso ondo. Orduan, bueno, patata purea ondo alduzue nahi duzuenarekin. Nik, kasu honetan, bota diot gurina, esnea, piper beltza, eta orain dastatu beti, mesedez, ze gurina botatzen digun da, eta gero gatza ero behar duen, gero botako du, eta gatz pixka behar du. Gazta botatzen badiozue, kasu hortan ere, gatz gutxiago beharko luke. Baina hemen, listo, plater zapal bat ateratzen badiozu, Armitz, gure gaurko lehen errezeta, maira ateratzeko prest dago, eta, beira, hau, betxo, oin, hau, hemen askoak ez dute entzun zure teoria lehen txakurraekin egin zuten, eta askok hau ikusita ja, listua. Ikusten da, Listua dariatela hor. Bai, bada holako errezetetako bat, non, bueno, listua botarazi egiten diguna, eta hemen dako... Eta hau da, adibide garbi bat. Nik uste baiet. Hemen, barren garri batzu botako izkiogu, saltza pixka bat, purea aldamenean, atera garbitu, noski, beti. Hau zen, jatetxetan egin behar izaten zen gauza beti, maira atera baino lehen, hartu, eta horrela pixka garbitzia. Nahi izan ezkero artistikoa, mauka batekin, marrazkiak egin, zuen eskusten dizuet, baina lagunok, hau da gure gaurko lehen errezeta. Txerri saieskia saltzan. Sardezka pare bat. Bai, eskuekin ere jatia dago, baina gaur sardezkarekin, ez da? Gaur sardezka eta labana, bestez. Eta garrantzitsua hemen ez daukagu, baina ogia, ez da? Bai, adesa ekarri, baina, iskinan hor daukagu, atzean kamerinoen atzekalde hortan dago, eta araño jun, eta ez dakit zer da. Gaur, ogi gabe, moldatuko. Ondo. Gero, zure emateko. A ber, zer iruditzen zaizun? Hemen oso ohikoa da nola egiten duten nolan hartuta. Zurra atara eskuarekin. Oso ondo ateratzen bali bada, oita ondo egosita dagoela, xamurra dagoela. Baina, bueno. Batzu izatea, biunegia da hori da nagoan desegin iten da. Hone kriston itxura dauke. Eta geni hemen hau itxeiten, eskina batean, in the corner. Bai, ondo inda dago, Bai. Nik, ure gabe aurrena. A ber, labean erra dago. Baina, mintz, holan saltzan ere, zeuna geratzen da. Oso. Bigarren errezatako pixka bat itxarango dugu, hau amaituko dugu, eta ondoren hasiko gara. Gero, papillot kontua. Pixka bat itxarango. Lasai, ontxatuz. Bueltan geha, hementxe gaude, orain izokin egingo dugu papillotean, era klasikoa, tradizionala, oso erreixa eta goxua. Nei asko gustatzen zaiz, ze zapore guztiak gelditzen dira poltsa barruan sartuta eta arrainak hartzen du, zapore guztiak. Beraz, jakiteko nola egiten den, horrelaxe. Lehendabizi saltsa aromatikoa egin, horretarako ziapea, eztia, soia, olioa, laranja raspadura eta zorrotada bat limoi zuku nahastu. Ondoren, barazkiak julianamean moztu eta olio eta gatz pixka batekin papillotean sartu. Izokina gaineratu, saltsarekin estali eta zitriko xerra finak jarri. Ondo itxi eta 15 minutu laberatu. Bueno, ja hasiko naiz ni, irutzen belma zaizu, hasiko naiz saltsa egiten, horretarako osagai guztiak nahasten joango naiz bol batean, eta hori izango da izokinaren gainean jarriko dioten saltsa hori.
gero barazki batzuk, bakoitzak gustokuak, ez? Hori da. Behitu, hemen armintz, eta armintzetan ni hasi ginen hitz egiten, oin hasi zenean berri eta ez da izan, eta errezetak egiteko garaian da zeintzuk egin zerri, duela hilabetero nik antzeko papillot bat egin nuen, olako izokina, olako zitriko papillot batean egin nuen, eta egia da oso antzeko da, baina nik armintzeri esan nion, armintz, zuk nahi dituzun errezetak egin, berdin da guk lehenago egin izan baitu, ziur, zuk zure ikutu emango diozula, beste modu batera prestatuko dituzula, eta egia da, zureak gaur beste osagai batzu dauzka, agian, berai gure ikusentzulei gehiago gustatzen zaigela. Eta hori bai papillot batek, bai daukana beti izaten dena estalki bat, eta gaur, estalkien inguruen hitz egingo du, zeuk aluminio papera erabiliko du, baina, bueno, nik hemen ekarri eskizuen pixkat normalean, sukaldean gehien erabiltzen diren, filmak, aluminiozkoa dela, eta hori. Plastikoa, klasiko handi bat, deno daukagula, oso erraz, nahi dute erabiltzen erraza, balio digu oskailuan da gauza gordetzen ditugunean, inungo beste usaiak eta zaporeak ezartzeko, ondo itxasten da, gainera ondo hermetiko egiteko balio digu, zenba sukaldetan hainbat eta hainbat errezeta daude, fua eta horrelakoak egiten direnak zeintzuk, holan, geruza ezberdina jarrizkero plastikoarenenak, ia hermetiko geratzen dena, erabat hermetiko, eta hori gero lapiko batean sartu aldugu uretan irakiten, eta hor kozinatu, eta hori, azkenean, erdi lurrunetan eroingo zirenak, eta, klasiko handi bat, gaur egun ogitartekoak eta biltzeko, sanguizak biltzeko, balio diguna. Aluminio papera. Egia da, aluminio esan da, jenteari gehiena, ni ogitarteko etortzen zait. Denok, aluminioan, bai, ogitartekoa jarritzen du, eta berez, aluminio papera daukan berezitasuna da, temperatura aguantatzen duela, eta orduan bada gehiago zerbait, hori, txingarretan egin bar baituzue, egon ematen ez dakit, olako batata bat, horrelako beste barazkiren bat biltzen duzue. Biltzen duzue aluminio paperean, txingarretara bota, eta horre babestu egiten du osagaia, eta gero labe funtzioa egiten du. Baina, jente guztiak daukana da, aluminioa ogitarteko baiteko. Eta ni hor sartu naiz, ez? Berez, eta segatik ez plastikoa, ez? Eta sartu naiz interneten behiratzen informazioa ea zein den kutxako horragoa naturaren zapida. Eta hor jartzen du, aluminio papera lortzeko CO2 gehiago botatzen dela naturan, zerura, baina daukala aluminio paperak berziklatzeko plastiko filma baino errazagoa da, eta hobeto birziklatzen dela. Biak desegiteko naturan egia esan urte pila behar dituzte, orduan ez zait oso, argi geratu zaidana bat erabili, zein beste erabili, gero biak birziklatzera bota, ze hauek, teorian, badira, ez talde horretako, birziklatzekoak. Aluminio papera, beste bat, neguan zehan ditugu pilo bat gure txekoek, txurroak. Eta txurroen papera, bada paper bat, koipea, ez dakizu daukalako geruzatxo bat, zein ez duen usten koipea eta iragazten. Ze paper da hori da? Ez da papel normala, badaukalan plastiko antzeko lako geruza bat, eta hori bai izaten da. Erabiltzen da koiparen aurkakoa, eta honek, gauza frigituetan, patata frigituetan da izaten dute batzutan hori poltza hori, eta normalean holan kono moduan ematen digutena, horre dauka koipearen kontrako geruza bat. Hori izango zen beste bat. Gero, sukaldean, supasatzen duzuke erabiltzen duzuena, hau silpatero gu deitzen dioguna, hau silikonazkoa. Silikonazkoa eta berriro erabili daitekeen eta horikoa. Horia. Eta horrekona daukana da, ez dala itxasten, gauzak ez dira itxasten, ez dala gurinik ez ezer erabili behar, eta hori gaietak eta iteko, horrelako teiak eta iteko eta oso interesgarria dan, zerbait da, ez? Orduan, hemen gaur ekarri dizkizuegu geruza ezberdinak, zeinekin zuek bildu. Hori bai, plastikoarekin papillota ezin da egin. Behar dugu geruza bat zeinek labeko temperatura ondo aguantatuko dugu. Kasu honetan, aluminioa balago labeko paperean ere biltzeko aukera. Hemen ikusten duzu zigor, ni ari naizen betxe xerra fin batzuk ateratzen, kasu honetan laranjarena. Hemen, ezakin nola deitzen zain, baina koktelak eta horrela egiteko, edo kubatak edo egiteko erabiltzen diren laranja zati hauek ere, onerako balioko luke, bale? Orduan, hemen egingo detena da,
oso xerra fin batzuk atera, Vale. ze hauek gero izokinaren gainean jarriko ditut, papillotean itxi, eta honek emango dio ikutsu oso berezia gure izokinari. Oso ondo. Betxo, eta hau janingo dugu, hau ez da Bai, gero, noski. normalean olako freskagarrietan da limoia tala eta juten dina, badaudela batzuk jaten dituztenak, Ni lagun badaukat, horret beti jaten dituela. Baina, hemen, janingo dugunez, bueno, Bai. bestela ez baduzu nahi, irekin aldi bat eman olako galdarrestatu esaten dana urberotan, laranja sal hori, hori gozogintzan egingo duzuena suposatzen dut, hau bai. txokolateakin bilduta doazenak, Bai. eta gero almibarrean bukatzen dira, ez? Hori normalian almibarrean egiten ditugu, hau da, erdia ura ez erdia azukrea, bertan kozinatu, eta gero ja, azala jateko prestengo litzake. Nik ere badauken lagun bat, beti limoia eta horrela oso zalea dana, eta azala eta dena jaten du. Nik, bueno, kozinatuta balin badago, bai, baino gordinik etzai bate gustatzen. Ez, ze behar dago, ez da beharrik. Bueno, gaur estia dugun hontan, nik enekien, nik ingurua ezautzen dut, ez da Prades ingurua ezautzen duzuen hor Katalunian, Tarragona barnealdean, hango hiri Sitxesetik ordu batera, barrurantza sartuta, hor dago, Pradeseko, hiria oso polita dana, eta guan asko eskalatzen izan gara, eta han dago ermita bat, deitzen da la mare de Déu de la Abellera, Abellera erleena dala, eta esaten omen diotero dala erlezalen, ero estiaren, ero ama Virginia, ero omen dala. Orduan, nik gaur estia ikusi duan hontan eta ontu zait, zuei gomendatzea, aukera badukazue, Prades iria ezagutzeko oso polita eta inguru guzti hori. Mendia gustatzen zaizuenen dako, izugarrian dauzkaten mendikateak, mendia, ez dira altuak, baina eskalatzeko eta harri pila badao, geroan oliba oso ona egiten dute, oliba olio oso ona egiten dute, almendrak eta pila badauzke, eta oin udaberrian, loran jartzen direnean, zoragarria da ingurua, orduen, kostaldea hori, hori salou eta hori, badago, jentea gustatzen dira, gu pixkat, bestatzen barren aldea botatzen dugu, eta barrenean beste gauzatzu ikusten ditu. Begira, Zigor, honek hemen egin detena izan da, ohetxo bat egin, gure izokina ondo eta gustura egoteko labian, beraz, ohetxo honi ingo diotena da, gatz apurtxo bat bota, olio apurtxo bat ere, eta gainean izokina jarriko diot. Oso ondo. Hortxe. Eta gero, honi bota berriezu gero hemen indako ospinolio, saltza berezia, Gainea ez ikutsua dauka, beraz, pixkat izango du, gozo ukitzu hori. Baina gaur, laraina euskal honetan, esperimentu bat ekarri dizuet, eitxeko hemen. Hau da, mandarina bat hartu dut, haragiak kendu diote mandarinari, hau lehorra zegoen, gaina ontako aparta da, gaina oso errez egiten da, hartu eta mandarina askatzen duzuelan, eta erdiko, hau txorten hau asier hemen sartu mesedez, hau ingo duguna da belatxo bat. Eta bela hau egiteko, ze behar dugu, lehen garai batean baleen gantza erabiltzen zen, guk oliba olioa daukagu, oliba olioa pasatzen badia zu, eta nik hemen badaukagu metxeron bat. Hemen belatxo bat behar dugu. Gero gau egiten zaigula, elektrizitean dirik ez daukaguna. Teorian, guk kandela bat behar dugu nekin. Bideoa hor daukagu bat, hor ikusten da nola egiten da, nik, eta oin honi, zu eman, eta egite olio gehiagi jarri duen. Hemen gure gidoilariak... Funtzionatzen du, ez da? Hartu du. Oin, zuk sartu, papillotarekin jarraitu, eta ea saio guztia irauten duen. Eta hau da, hemen ikusten ari gara nola interneten agertzen den guztia, ez da benetan funtsen. Nik uste dut hor utzi behar dela olio... Oraindik ez da itzali. Ni hemen aurreratzen gauzak, baina nik uste dut olioa zurgatzen utzi behar geniola kandelaren... Nola da? Metxari. Eta horrek gero izango zuena olioa. Itzaltzen bala Armintz izan da. Nere errua izan da. Sabotajia da, Armintz, mesede. Hemen, zu badakit kontzentratuta zaudela zure kandelari, baina ni bitarten hemen ingo detena da ondo itxi, bale?
Ze, uste bat badugu pixkat irikita edo zulotxoren bat, lurruna aterako da, eta hori da ez deguna nahi. Beraz, nahi deguna da, ondo itxita geratzea, alde guztietatik, eta horrela lurruna ez atiratzea. Ze temperaturatan daukagu labea, Arbitz? Labea daukagu 180 gradutan, eta zati nahiko txikiak dira gure izokinarenak, beraz, nik usten dut, 10 minututan eginda egongo dela. Nik uste dut? Nik ja, beto lehena, hasieran, enion fede gehiagirik. Enion fede gehiagik. Ba, nik uste dut, 10 minutu honek aguantatuko dituela, orduen lagunok zuek ezaitezte joan inora, hau, labera doa, 10 minutu, eta bueltan, bueno, ba, hor ikusiko da, lurruna ateratzen den, eroaz. Hau, jarraitzen du, Hortxe da. Zigor, ja papillota labetikan aterata, ikusten dut kandela oraindikan piztuta dagoela. 10 minutu! Eta ez ditu tramparik egin, Hau ez da telebista, ez. Oraindikan piztuta jarraitzen du, eta, bueno, nik papillota irikiko dut, kontuz handikin, ze labetikan atera da oraintxe bertan. Bai, ni sardeskak eta ateatzen jugu naiz, laban pare bat. Hori da. Eta nik ingo detena da hemen ebakitxo bat. Bale? Mentrapuak inibiliko naiz, nahiko berua dau. Papillota garbi jatea nahi duenentzako, eta holan, benetan, edo zer jarri aldu, guk izokina jarri durtan, urra burua, lehatza, barazki batzuekin beti. Bakailua, hegaluzea, edo zer gauza. Hemen ikusi duzue, hau garbi, bere lurrunetan xamur geratzen die beti, eta, bueno, beste aukera bat dala, Hori da. Eta ero labia pizten dizuen hortan, aprotxatu eta bizkotxon bat, ero gaieta batzuk egin, ero, zer bai. A ver, zeitxura. Bida. Hemen gure izokina, barazkiak, eta ikusten da nola saltxa guztia bertan atera, ze barruan eginda dena, beraz, gure izokinak izango du zapore guztia. Oso ondo. Orain, plateratu egingo dugu irutzen bat mazaizu. Gaur, txakurro horren helen kontatu zuen esperimentu horrek joku asko ematen dio, zeni berriro ere, hau zapa eta hemen daukadana, listua berriro. Bai, ez da, hortxe dabil. Eta hau bada errezeta bat, hortan laguntzen du. Lagunduko diatu. Sarreska bat, nik helduko diotan ni aldoten moduan. Zezukaldariak mito bada, ez direla erretzen gezurra, erreiten gara. Bai. Pixka geixo aguantatzen du, baina erreiten gara, Deno bezala. Barazki batzuk ere aterako ditut. Hemen onduan. Hau, jatetxetan da asko ohikoa izaten zen, zuk ekartzen zituzten, bilduta, eta zerbitzaria berak zure aurrean ireki eta nola lurruna ateratzen dan, eta momentuan irikitzeko, ez? Horako irudi niko klasikoa da papillotana, mailan bertan irekitzekoa. Ikusteko hor tramparik ez da hola. Gero barazkiak ere, bueno, kasu honetan gordinik sartu ditut, baina nahi balen baduzu ere, edo gustatzen balen bazaizue, zartagitik lehenago pasa, pixka bat gehiago egin, eta beste ikutsu bat emango diozue. Eta amaitzeko zigor, egingo diotena da, sesamo beltza pixka bat gainetikan bota, eta hemen txede daukazue, gure izokina papilloterara. Justo, kandela horra, aita, guazen jatea asko, zaila bukatu baino lehen. Nik, hemen dikaluko diot. Venga, ni alde honetatik. Ostra, bota diozun ospino oli horrena, puntazo bat, Ikutxu bat ematen dio, ez da? Oso ona. Zitrikoak ere. Bai. Bueno, lagunok, denbora gehiago ez daukagu, honekin agurtzea besterik ez zaigu geratzen, eskerrik asko horregoterren, eta gian, horri gurera, hemen izango gara.